2015 urtean, Andoainen bide berri bati egitea iritzion. Erabaki ausarta izan zen gainera, erabaki hau. Zeren eta hainbat hamarkadetan Tolosako herriari lotuta egon da gero, aspaldiko nahi bete eta herri gisa finkatu zen Andoain. Orain, 2015 urtearen atarian, begirada atzera bota eta gertatu zena gogoan dugula, 100 urte hauetako ibilbideari erreparatu nahi diogu. Gaur egungo Andoaingo eraikuntzan parte hartzen dugun guztiok bat eginez. Horixe baita Andoain. Andoainen bertan jaio, edota jatorri ezberdinetatik etorritako herritarren naskeeta. Euskal kulturatik abiatuta, gure herria den bezalakoa egiten duten kulturen batu da. Horrexegatik aukeratu dugu andoaindarrak 100 leloa. Andoaindarrak 11 garelako, andoaindarrak 100 garelako. Berehala hasiko ditugu. Hau da, urtearen hasierarekin batera, urtarrilaren 2, hementxe bertan, areto honetan, Andoain lau mendeetara urte horreneko erakusketa inauguratuko dugu. Eta hau, kabiatuta, ekimen mota ezberdinez gozatzeko aukera paregabea izango dugu.